Tentsio handiko partidua izan da, hasieran ba, bueno, alde indu, baino gero asko sufritu dugu, eta bueno, nire lehenengo bueno, parte hartzea izan da txapelketan, albizu ba, ikeragarri laundu nau, eta ba, bueno, lortutako ba, ba, bueno, lortutako akin oso pozik, eta bueno, a ber, igan den ba, partidua har bat iten dugu.